Debabarreneko gazta jardunaldien lehen edizioa ospatu da Eibarren, Eibarko udalak antolatuta, Debabarreneko landagarapen elkartea Debemenen eta Mireia Alonso sukaldari eibartarraren laguntzarekin. Urriaren 13tik 16ra gazta jardunaldiek Debabarreneko artzaintza eta bertako artzainek burutzen duten lana ezagutzera eman nahi izan dute. Ostegunetako ohizko pintxopotearen protagonista bilakatu zen gazta urriaren 13an, hiriko hainbat tabernek gazta desberdinak dastatzeko aukera eskaini baitzuten. Ostiralean berriz, Idiazabal jatorri izendapeneko gazten dastaketa gauzatu zen udaletxean, Maria Victoria Urresti nazioarteko katatzaile eta epaimaikideak zuzenduta. Egitarauari amaiera emateko, Debabarreneko gazta azoka ospatu zen urriaren 16an Untzagan jarritako karpan. Bertan, eskualdeko hainbat gaztagileen lana ezagutzeko eta euren produktuak erosteko aukera eduki zuten bisitariek. Gainera, gazta eta ogia egitearen prozesua eta artilea lantzearen eta tintaketaren prozesuak ikusi ahal izan ziren. Kanpoan, ardiena izan zen protagonismoa, Mandiolagoikoa baserriko artaldeak hiriguneko kaleak ibili baitzituen ikusmin handia sortuz. Eta lehenengo ingo dugu esena berotuko dugu 30 gradura arte, gero botako dugu gatzagi naturala, gure arkumetatik ateratzen dugu gatzagi naturala. Behin esena gogortuta dagoenean, txikituko dugu, sartuko dugu moldeetan, da ingo dugu gazta era honetara. Orduan guk organizatu duguna izan da, ikuskizun bat, zelan eitzen den artilia bai goruakin, bai ardatzakin, eta gero tintiak landariekin. Erabili ditugu etxian topaulik ezen landariak, tintiak, kipulak eta masustak. Eta gero pixkat berezixegoa diazen tinte batzuk, rubia tintorea eta indigua. Horretarako, anatzean daukagu ore maila, bertan orea lantzeko. Orea landu ondoren ordubeteko fermentazio bat uzten da, fermentazio alkoholikoa deitzen zaiona. Ondoren forma emate zaio ogiari eta beste ordu eta erdi armairuan uzten da beste bigarren fermentazioa, fermentazio laktiko bat eman dezan. Fermentazio laktiko horrek ematen dio ogiari azidotasun puntu bat. Eta hori da, orantza edo amaorearekin egiten da ogiaren ezaugarri nagusia. Azidotasun puntu bat daukala. Eta bukaeran, ogiak laberatzen dira, hemen gaur honetarako lortu dugun labe portatil, baina egurrez berotzen den labe honek bitartez. Eguraldiak lagunduta, Debabarreneko gazta jardunaldien lehen edizioa arrakastatsua izan zen, antolakuntza zein parte hartze mailan, herritarrei gure baserritarren eta bereziki gure gaztagileen lanak gerturatuz. Hurrengo urteotan jarraipena izango duen ekimena ziur aski.